Abian da Busturialdeko 8. enpresa ideia lehiaketa. Bermeoko eta Gernika-Lumoko udaletako gazteria zerbitzuek eta Jangi, Sarratzu, Busturia, Ereño, Forua, Gautegi, Sarteaga, Kortesubi, Mendata, Morga, Mundaka, Murueta, Nabarniz eta Sukarrieta biltzen dituen Urremendi Landa Garapen Elkarteak Bizkaiko Foru Aldundiarekin batera, Busturialdeko 8. enpresa ideia lehiaketa jarri dute abian. 8. urtez jarraian. Lehiaketak enplegua sortu eta Busturialdeko gazteen kultura ekintzailea sustatu nahi du. Lehiaketan 18 eta 35 urte bitarteko gazteek edo gazte taldeek parte hartu aldute. Aurkeztutako enpresa ideia Busturialdean kokatzen bada beti ere. Zerbitzu edo produktu bat sortzeko ideiak edo eta 2021 urte honetan sortutako negozioak edo enpresak izan daitezke, baina derrigorrez Busturialdean egon behar dira kokatuta eta sustatzaileek arestian adierazitako adin betekizuna bete beharko dute. Lehenengo saria 3.000 euro eta Arratzuko elkarteiko langune bat urtebetez doan, urtebeterako aholkularitza zerbitzua doan. Bigarren saria 2.000 euro Arratzuko elkarteiko langune bat urtebetez doan eta 6 hilabeterako aholkularitza zerbitzua doan. Lehen sektoreari lotutako ideiarik onenak 1.000 euro jasoko du, aurreko sarietako baten bat jaso ez badu. Eta sari berezia, turismo jasangarriaren Europako gutunaren esparruan iraunkortasunaren ikuspegitik turismoaren garapena sustatzera bideratutako enpresa ideia onena sarituko da. 1.000 euro aurreko sarietako baten bat jaso ez badu beti ere. Lehiaketa eskualdeko gaztei zuzendutako lana bilatzea lana da programaren barruan eta Bizkaiko Foru Aldundiaren Gaztedi Busturialdea proiektuaren barruan kokatzen da. Zerga, lan eta kontabilitatea aholkularitza Torrealdai aholkularitzak emandako saria izango da hain zuzenen.